Zain egoteko jarrerak edo garraiorako posizioak ezagutzea ezinbestekoa da sorosleontzat. Lehen mailako eta bigarren mailako ebaluazioak egiteaz gain, garrantzitsua da biktima zein posizioetan jarri behar dugun erabakitzea. Dela laguntza trebatuaren zain egoteko, dela ospitalera garraiatua izateko. Hona hemen, jarrera edo posizio garrantzitsuenak. Posizio hau erabiltzen da bihotz biriketako berpiztea egiteko edo biktimak ornomuinetan lesioa duela sumatzen dugunean. Posizio hau era guztietako konorte galera edo odol jarioetan erabiltzen da. Posizio hau erabiltzen da arnasteko zailtasunak dituenean edo arnas aparatuko odol jarioetan. Posizio hau erabiltzen da biktima inkontziente baina arnasteko gai denean. Posizio hau erabiltzen da biktimak garuneko traumatismoaren bat duela sumatzen dugunean. Posizio hau erabiltzen da saberaldeko lesioetan edo aparatu digestiboko odol jarioetan.